Haurrak oraineko etorkizuna dira. Haurrak alaitasun iturri dira eta haurraren negarrak hunkitu egiten gaitu. Haurra etorkizuna bada, alaitasun iturria bada, zer da haurra aurre egiten duena? Haurraren eskubidei buruzko konbentzioaren arabera, 18 urtetik beherako izakia da haurra. Pertsona errepika ezina, jaiotzez berezko jokabideak dakartzana, atxikimendua, esplorazioa, beldurra, oldartze edo eraso jokabidea, parekoen arteko kidetasun jokabidea eta sexu jokabidea. Jokabide hauek ez dira ikasten, berezkoak dira. Izakiok izaki egiten gaituenak dira, alegia. Baina zer behar du haurrak ongizatean garatzeko? Segurtasuna behar du. Eta segurtasun hori heldu esanguratsuek ematen diete. Horri deitzen zaio atxikimendua. Haurra gai da heldu batekin harreman afektibo esanguratsu bat eraikitzeko. Horretarako berezkoak ditu negarra, irribarria eta hurbiltasuna mantentzea. Aktibazio maila behar du, jana eta loa behar ditu, eta hori egiteko gai da bere ritmo biologikoaren bidez. Ingurunea ezagutu behar du, eta gai da hori egiteko esplorazio jokabidearen bidez eta jolasaren bidez. Bizirauteko esplorazioa mugatu behar du eta gai da hori mugatzeko beldur jokabideen bidez. Bere burua defendatu behar du eta gai da bere burua defendatzeko eraso eta mehatxuzko jokabideen bidez. Parekideak behar ditu eta gai da parekideekin harremanak eraikitzeko eskatuz eta emanez, hartu emanean. Bere jokabide soziala erregulatu eta hori egiteko gai da erakuskeria eta lotxaren bidez. Ongizatean garatzeko hau dena behar du haurrak, zergaitik ez dugu gure esku hartze horretan zentratzen. Historia. Ez dut inoiz herrialderik konkistatu. Ez dut penizilina asmatu, ez da formula matematikorik ere. Ez dut izurriterik gelditu. Ez dut gerra egin inoren kontra. Ez dut itunik sinatu. Ez dut Nobel saria merezi. Baina umeari fardela aldatzen diodan bakoitzean, badakit, historia egiten ari naizela. Karmele Jaio Eiguren.